Oiana Blancorekin, judoka kirolaria izandakoa eta bueno, Sugoi Uriarte ibili da lehiatzen orain Rion eta adibidez Oiana eta Sugoi elkarrekin lehiatu ziren adibidez munduko txapelketan 2009an Rotterdamen eta biak igo ziren hain zuzen ere podiumera. Kasu honetan Sugoi oin herrio, ibilbidea ez da horren luzea izan, ez dakizu aukera izan duzu berarekin hitz egiteko, zer moduz dago, ze kontatu dizu? A ber, gu egon ginen behaiekin, Rioa jun aurretik, eta nik uste, beha lasai zehola, bere aukerak zitun, baina judon gaudenak badakigu, eozer gauza gertatzia dakala, eta beste danak ebai oso prestatuta daudela. Hori da, ez hor daude munduko onenak eta imaginatzen dut gainera ez dakit errez ez da izan behar, ez? Joan joko olimpiko batzuetara eta lehen egunean mailarik onen ematea. A ber, pues gure kirolak hori daka, ez? Lehenengoa galtzezu eta ja ez dakazu aukera beste borroka bat iteko, beste konbate bateako. Baina jun aurretik badakigu hola dala eta bueno, nik uste Sugoiek borroka hortan sakan guztia eman zula momentu hortan, beak esatezun, ez? Ni baino begua izan da eta zu gelditu bertza zuk indesunakin eta nik uste oso arro egon berdula, ze bigarren jokuk dia 8 urte hauetan gauza asko inditu eta lorpen asko dazka eta bueno, ez da bakarrik han ze gertatu den, baizik eta 8 urte guzti hauetan ze ingun. Imaginatzen kirolari batentzat ez dela bakarrik garrantzitsuen emaitza, baizik eta zeuk esan duzuna, ez? Lasaitasun hori geratzea de ahal izan dudan guzti eman dut. Hori be garrantzitsua izango da kirolari batentzat. Bai, azkenen bueno, nei gertatu zait, ez? Txapelketa batea jun eta hain urduri zaude, presio horrekin zaude, sailkatu inberdet, eta zuk nahi dezu, baina ikustezu, ez dezula zure honena ematen. Eta, klaro, zentzazio horrekin ateratzia, zatezu, jo, eski irabazit, baina eski ni ez nahi zelako euneko eunen egon. Eta, bueno, esperientzi bakarra hauek, bizitzia beste aldetik, ez? Ondo egon naiz, nire barrunak angustia eman dut, euneko eunen egon naiz, baina irabazin dit, baina nik adibidez esperientzi hori esan nuen, eta atera nintzen disfrutatuta. Osa, tatamia zapaldunetik lehenengo pausua atera arte, disfrutatu inuen, ez? Eta borrokan zaude, eta ez zaude pentsatzen beste zertan, baina disfrutatu itezu, ez? Judo iten disfrutatu. Zure kasuan, 2012an Londresen hori, ez? Justo egokitu zitzaizun, orduan munduko txapelduna zen judokaren aurka lehiatzia, ez dakit. Pizkat, esperientzia kontatu zu gustora eta ibili zinala, ez dakit, zuk presin hori nabaritu zenduan, edo... A ber, lehenengoakin tokatzia badakizu, ez? Aztezea zailenetik. Baina, bueno, irabaztea jute bazea, dana irabazi bertzaile, momentu hortan, nire bai, txetikan lanak indani joan, konfiantzakin ere buruagan, eta momentu hortan inun, nik alnun guztia, eta borroka gainea ez genuen markatu ez batek ez bestiak, denbora bukatu zen, eta empatatuta gelditu ginen, orduan gero beste denbora estra bat jartzea, eta lehenengo markatze duenak irabazteu, eta denbora hortan izan zen, beak markatu zuna, ez? Eta nahiz da beha lehenengo bezala jun, gero bosgarren gelditu zen, zen nahi dut. Azkenen joku olimpikoke bai oso berezik dira, eta gauza berezik bai askotan gertatzea. Piskat igual eklipsatzen daube bai, ez? Kirolari baten, zuk esan duzuna, Sugoi 8 urte hauetan egin duen ibilbide guztia, askotan igual olimpiar jokoepe eklipsatzen daube. Bai, txapelketa garrantzitsuna, eta hori gehatzea egu, baina azkenen atzetikan zuk badakizu zelan ingezun, ez? Nik adibidez atzo beha hori izaten nion, oza, beha eta bere emaztia zailkatu dira, bilak, eta nik etxian eukide eta apoio bat, de benga animo, baina, klaro, bilak daudenen izorratuta eta bilak galdu, eta hor, bilen arteen aurrea itia, eta hori guztia bizitu duenak, behaiek izan dira, behaiek bakarrik dakie ze esfortzin duen, eta urtek luze jundia, bere emaztia gainea Londresen
rankinen ondo zeon, baina bueno, beste espainiar bat zeon bere gainetik eta naiz eta mailan egon ezin izan zuen jun. Orduan gehatzen horratetan, oain lortu du ebila jutia, eta pos hori nik esaten joan ez, zuek bakarri dakizue urte guzti hauetan ze pasa ez zuen, eta osea, ikaragarria dela horretia bakarrik. Eta bintz nola baloratzea zuen lau urte geruago zure esperientzia, ja pixkat reposo hori, ez? Ja, Olimpiar Jokoen ikuskizun guzti hori pasata lau urtera. Niretzako hain gertu izatiak, jo, izan zen aukera bat, ba, etxeko danak juteko, eta behaiekin esperientzi hori partekatzeko egunero, behaiekin egon, momentu guztietan, behaiek ikustia. Ze azkenen zu hemen zaudenen, pues esan deuna, ez? Behaiek dia egunero animatzea izpenak, egunero daudenak zuri zehatzen, nik uste behaiek bai, pues merezi duela, ez? Osa, behaientzako ere, pues, ira, parte diala eta neoteko, osa, eskubide osoa dakaela, eta nei horrek asko bete zian, ez? Familia neukitzia eta gaur egun, pues hori, esperientzi oso neukinun, kriston ondo pasanun, oso rekuerdo honekin, baino ai, zea gabe, osea, ez zait gelditu hor zerbait arantza bat o ez, osea, oso gustoa. Vale, hau zan guztiza gaurko.